helburua zera da, nolabait euskera sustatzea, euskera bizia, euskara gatz eta piperduna, euskara tradizioz betetako hizkuntza, baina berritzailea bebai, eta hori nolabait adierazteko, bideo lehiaketa bat antolatu dugu, BBK-ren laguntza, Azkue Fundazioak. To the first BBK Clip Awards. It's a pleasure for me to be here in the Short Films Festival. Zertan sabiz? Aurkezpena egiten. Ingelesez? Bilbon gaude eta sariak Azkue Fundazioak eta BBK-ak antolatu dituzte. Eta Azkue Fundazioak euskera bultzatzen du, eta gaurko gazte jendeak euskera egindako labur metraiak zabitu nahi ditu. Nik uste nuen Erasmuseko ikasleak zirela, eta BBK-ak beti BBK Live, BBK Clip, eta olakoak egite dituen ez, uste nuen atzerritarrak izango zirela, eta, bueno. Ez. Hiru kategoria desberdin auki dugu, sormena, diversioa, eta bestea trat berri edo deitzen gentsena, nolabait tradizioa eta berrikuntza elkartzen abezen. Irabazlea, nola ez, euskera, atzo, gau eta beti, Aitor Herrera. Bueno, gure bideoan nahi izan duguna erakutsi izan da nola euskera, belaunaldi iraun egin duela, eta horregaitik gure bideoan agertzen dena da familia. Eta hor daude gaztetxoak, hemen dauzkagun bi hauek, gero aitit eta mama, batzu baia heldua, eta gero gazteak, baina helduak ere bai. Eta bueno, nahi genuena transmititu da euskera, nahiz eta aldatuz joan, eta aro moderno ni egokituz joan, beti da egoela gurekin. Landutako bideoa dira, gidoia prestatu behar zan, gidoiak bere gatza eta piperra auki dau hainbat kasuetan, eta hitz jokoak, eta, bueno, hori, ez, gatzarena aipatzearen, ez, gatza emotea ondarrun, pikutara bialtzea dela, eta holako hitz jokoak eta, bueno, ba. Zupatzen dago guaz da, unibertsitasuk, eta ordu nahi nuetan ibisika pizu baten, da mutilak, beste pizu. Eta hori, gure arteko, zelan bizitzen gazen, ez, bizimoru. Eta betiko lez, mutilak juten dira, aldamene, alboko pizura, neskan pizura, hori ez, gatza eskatzera ez. Eta ja neska da hoz, baina bizkat aspertuta, beti etorten dirala alboko mutilak, edo olioa eskatzera, oso eskatzera. Eta ja erabakiko hor bat hartzen dago. Erabakize zein de? Erabakize mutilak pikuta bizaltzi. Zer nahi duzu? Baduzu egatza borba dugurien muteko lan. Haze kasualitatea, ni ere zuen ganan entorren gatza eskatzera. Zo zer eman dizuten? Bai, gatza. Ekimen honek gure hizkuntza bultzatzea du helburu. Hizkuntzarik zaharrenetarikoa izan arren, gaur egungo bizimoduan, esparru guztietan erabiltzeko balio du. Eta kasu honetan, aisialdirako eta dibertitzeko, gozatzeko, erabili dute gure parte hartzaile guztiek. Fresko indik, Negoa bukatzea ja. Zote jatik, nahi jaztutzen ez eskiak neskan forma. Gara jonen hau da berriak, negu gogorra eta geho berzaregia ikusten azte ganean. Ja, tio, nintze dek xortai. Parik alamida jazaten. Nire txinotz larri hitzen dago. Mutil bet biotan giltzapin izteko. Egun ez etxeko lan eta zarduratzeko eta gero gau ez doa berotzeko. Da mutu badan obeto, da beti frakala hurretan zuti.
Bai, udaberriko prakamontza faltan botatzen dira. Finalista guztizek 600 eurotako esari aukidabe material informatikoan edo teknologia berriekin lotutakoa. Gero, kategoria bakoitzean irabazle gertatu denak beste 1000 euro hartu dauz. Eta gainera garaikur bat eta oso diseinu aldetik eta politxa izan dena. Zukaldean maite zenuen, zukalde izun galanta zinen zu. Totoriko esertzen zinen gaztainak zuritzen zure ilobentzat. Zuk irekatzitako hitzak ahazten ari naiz gutxinaka, putinaka. Zure irudia ikusten dut josten, arropetan egiten genituen zulo guztiak konpontzen. Ganbara belarrez beteta eta gu gainean saltoka siloa egiten, bazkaltzera itzen gintuzun arte. Primadera eta larrazkena, hortzeguna eta hortzilarea. Egunak eta urtaroak pasatzen doaz, eta etxe hau hemen jarraitzen du, sendo eta indartxu. Lanak daukaguz danak eskegita dagoz Azkue Fundazioko YouTubeko kanalean. Beraz, azkuefundazioa.org webunean ikus daitezke, baita be, bertan agertzen da, YouTubeko, gure YouTubeko kanala, eta bertan dagoz danak eskegita. Hizkuntza euskara da, euskara hizkuntza da. Hizkuntza da. Horain ongi. Engaina. Engaina, bai. Hau? Oine. Oina. Oina. Eta? Itxi begiak. Nire zuzkoa. A ber, hau zer da? Zuburra, handi. Eta hemen? Begiak. Bai. Lepoa. Bai. Eta... Hizkuntza. Beste honekin ere, ba euskarari ere beste keinu bat egia egiten dotzagun egitasmo honekin behar.